ari garen sarraskia hitz bakarrez deskribatu daiteke, genozidioa. Baina Israelen krimenen zerrenda amaigabea da, izan ere, 76 urte baino gehiago daramatza palestinarren kontrako kolonizazio, okupazio, apartheid eta garbiketa etnikoa gauzatzen. Palestinaren aldeko borroka Israelen eta bere konplizeen aurkako borroka ere bihurtu behar dugu. Izan ere, historiak erakutsi digu zein den Israelgo estatuaren esentzia. Historiak erakutsi digu estatu sionistaren existentzia bera palestinar herriaren garbiketa etnikoan, lurren lapurketan eta bertako langileen kanporaketan eta esplotazioan oinarritu dela. Hortaz, argi esan behar dugu Palestinaren askatasuna eskuratzeko, errefuxiatuaren itzulera bermatzeko, preso politiko Palestinaren askapena lortzeko eta zapalkuntzarik gabeko Palestina askea eraikitzeko, ezinbestekoa dela deskolonizazioa eta Israelgo entitate kolonialaren desagerpena. Herriari egin aldiogun ekarpenik handiena, kolaborazio hauek eten daitezen presioa egitea. Boikota, desinbertsioa eta zigorrak. Basakeria zionista ez da bere kabuz geldituko, eta guk ere ezin dugu geldirik egon. Palestinaren erresistentzia mundu osoko zapalduntzat eredugarria izaten ari den honetan, guk ere biderkatu dezagun sionismoaren eta bere kolaboratzaileen aurkako borroka. Palestina askatu, Israel eta bere konplizeak borrokatu. Gora Palestinaren resistentzia!